Kaixo danoi, Galde Gazte programako bigarren saioa dauku gaurkoan eta gonbidatu berezi bat gainera. Musikarixa da bera, gaztia, baina potentzial handikoa. Guazen bera hobeto ezagutzera. Los labios, la radio sigue sonando, la guerra ha acabado. Txikitatik musika bidelagun izan duen gonbidatua dugu gaurkoan, Aiert Alberdi. Holtza gainean, ibilbide luzea du musikadoinuak pasio dituen oñatiarrak. Pasioa aipatutugu eta jakin badakigu musikalak Euskal Herria eta familia dituela pasio. Etxekoekin karabanan ahara eta ona ere ibiltzen da Alberdi. Baita gitarra hartuta ahara eta ona emanaldiak eskaintzen ibili ere. Musika kontuak izango ditugu izpide nagusi, baina antzerkia ere gustoko du Aiertek, hori bai. Txikitatik argi izan du musikaria izatea gustatuko litzaiokeela. Eta izu, baita lortu ere. Kantari saioan parte hartu zuen txikitan urte batzuk geroago, baita gonbidatu berezi izan ere saio La Voz Kids saio ezagunean parte hartzaile danbaka musika lehiaketan finalista eta publikoaren sariaren irabazle. Ahots berezi eta goxoarekin badu zer kontatua gure gonbidatuak. Eskina batean zergaitik sentitu behar zaitut berriro. Musika munduan bidaia luzea hasi besterik ez du egin. Imanol Beloki, lasai, zu ere bazara artista eta ez dakit Aiert adina edo, baina bazara artista. Gitarra eskuan hartuta dator gure gaurko gonbidatua. Imanol, zeu ere animatuko ote zara nota batzu jotzen? Hortxe, erronka. Aiert Alberdi, ongi etorri Galde Gaztera. Zergaitik sentitu behar zaitut berriro. Kaixo Aiert. Kaixo. Ongi etorri berriz be, Galde Gazte saiora. Eskerrik asko. Oingoan, elkarrizketatu moduen zatoz, elkarrizketatzaile be ibilitzakoa zara, eta gaurkoan, gitarra eskuan, etorri zara. Txunduz, itorren erronkia nik ez da gauzatuko, bestela txarto gabitz, baina, etorri gare ona, eta gurekin gaurkoan, Arantzadi ikastetxeko, Iker, Irati eta Miren ditugu. Eurak gogoz etorri dira gaur zeuri elkarrizketia itxeko, galderak be ondo prestatuta ekarri dituzte, eta gure bozu, hasiko gare, pixkat, zeuri gehiago ezauketako galderak itxen. Vale, perfecto. Kaixo, nola hasi zinen musika munduan? Zenbat urterekin eta zein instrumentukin? Hasi nintzen, ni laburtetatik noia musika eskolara, eta hortik hasi nintzen poliki musikakin harremanetan edo. Eta hasi nintzen gero 6 urtekin ja gitarria joten, eta fanez poliki lehenengo akustikia joten, hasi nintzen poliki jakiten beretan kantaitea guztai zatela, konposaketia eta bar, eta hortik aurrera fanez piano klasiak jasoten, eta orduan ontsa ezak jotutela pianoa, gitarria, akustikoa, elektrikoa, eta kanta egin dut eta konposatu. Eskerrik asko. Zein musika estilo duzu gogoko eta estilo berian sortzen zar edo gustatu jatzun beste batzutan saltzeatzea? Egisa da nahiko estilo marko badakotela balada o pop akustiko estilo bat, baina egisa da atzeraldi izan abiela asko investegin eta apura murgilketan elektronika munduan apurtxo bat, ustutelako ez dakit, hasi nizlako apura fusiona egin produkzio aldetik eta beste hau batzutik sonido elektronikoak edo gehiago oso akustikoakin, oso pop-hauakin, eta ustot oso berezea egiten dela eta oso gustura nahu hortan. Eta gisa gero konposaketa baten abestia bediala o balada akustikoak olakoak, eta bestela balada eta elektronika horren arteko balantza bat. Horri gainera, esan gure eta Aiert, zuke baladak eta estilo jakin bateko kantuak inarren, pixkat, estilo ezberdinak entzutia, ikustia, ikastia horrepe asko landuko dago gero sortzeko, ezta? Nik uste nahiko aberazgarria dela beti anistasun bat eukitia, musikia nik egin entzuten duten musikia be nahiko anitza da, eta
azkenean, entzut duten artista modura atzean bakoitzetatik gauzak atreilete intuzu gero zure proiekturako eta benetan zuk sortzen duzunerako. Eta zein izan da zure oin arteko musikako ibilbidea? Adibidez, kontzertu txikixak, eszenatoki handixak, musikasko saioako. Hasi nintzen, auzoko jaixetan, oinatiko auzo baten, bestian eta hola. Eta gero poliki-poliki, gero farintzen horrezatu zuen gugura, bidixoan oindarazta izan bat urte, Lauzkitz programan parte hartu nuen. Eta hortik aurrera befa naiz kontzertuak iten bai tabernetan, bai herritan, bai leku ezberdinetan, eta oindala gutxi aipatu zuen gugura atzenengo kioten proiektua edola izan da kontzertuari begira izan da dan baka. Etxe urtarriak 13 izan zela final handisa. Eta bola, sibilin ez poliki-poliki kontzertuak emuten, saiaketan baita zauketara muten edo nire musikiakin. Eta hola pentsaik edo jarra egitea. Ontxe hilabete hontan bebakote kontzertu pilia eta hola ez du nabien bitartian musikiakin leku batetik bestera neupozik. Eta ikusi eta aipatu duzu moduan, Lauzkitzen egon zinean 2019 eta zen esperientzia bizi izan zinuan hor? Oso aberasgarria hori, alde batetik pila bat ikas nuen, eta niretako oso berezia izan gainera 13 urte nukan, eta atzean niretako 13 urtekin nire noian divertikera, eta hola zein nuen, diverti behintzat binitzan, eta alde batetik oso berezia izan, porque atzean izan zen kanpamentu baten mogura jenteanak kantaikera oiana, eta zuzia zen bat gehixau. Ni apuntau nintzen bidizua bialketiarren apura divertik jarren, enoen, etxaten okurri behin pasauko nintzenik lehenoko kastina ez da, enoela pasauko. Baina polik-poliki fanintzen aurrera, eta egiz esan inoiz, zeiotasunez hartzenen, porque gura noen ondoin eta baina nahiko joku baten mogura hartzen nuen eta dinamika divertigarri baten mogura ulertu nuen. Eta gero baita importanti izan niretako bai telebista mundu apura bat ezauketako, benetan zelakoa dan, kamaratzean zelakoa dan, eta aparte bai geratiak ere iteko bai kontzertutarako, bai jentiak poliki-poliki ezauketan fateko. Nun izen zen eta, ze ezagun ero, ze musikari ezagutzeko aukeria bizaben bertan? Nire dizinuan eusen coachak uste ziala, David Isbal, Vanessa Martín, Rosario eta Melendi. Eta gero gonzian baita asesoriak, baina lehenengo gaztina zen bidixo bat, eta gero ja poliki-poliki usea zen presentzialki Bilbora, gero urrengoa Madrilen, eta gero grabaketia behan izan zen Antena 3eko platuan, A3 mediakoan, eta hoxe, hori, ni animo nintzen sin animo de lucro, eta gero aurra fanitzen poliki-poliki. Eta zer esango zenioke zure buruari ondala 4 urte? Esango netzan jarraiketako lanian, niken da bien baura. Nik uste musikan gabitzen dana dakigula oso gogora beratxua dela bitia denpora dana. Inkluso hilebetetik bestera, hilebetu beten dakotzu, asteburu dana bete eta ostiral zapatu kontzertu, eta horrengoan igual ez dakotzu bat. Eta ordan, pazientzia eukiteko oso zaila dela, baina, eta jarraiketako lanian eta disfruteteko bidia ziken da bien baura. Nik hori zango netzan nik uste. Eta aldaketaren bat edo zomau zinuan zure herrixan Labozera junda gero? Esaten bai egizia da, atzean izan zela nire lehen hau behotenen herrixan apur bat, baina uste izan zela apur bat nire aurkezpen kartia edo gero musikari begira eta jendeak izan ez dakit ez, gazte da jot nauena musikia o bere egitea ere esfandana programa ontara. Eta bai ere inostan atiak nik uste dut, inkluso txorla bat baina hausoko jaiztati deiketako eta izan zen referentzia bat nik uste jenteak hartu ebena gero hortik aurrera atiak ere iteko, bai. Esken telebistan agertze horrek eta holako saio baten... Ikusgarritasuna mutotu atzenean. Hori da, eta tiak zabaltzen mutzu, ederto. Hori da. Animauko zinen beste programa batera juten? Ez dakit, porque... nik uste nire kontrasenak hotelaz batzutan... Oinen naiz ikusten egizia... Ez dakit oso klaruz esan, porque egun batetik bestera oso de impulsos naiz, eta... Danbaka apunta nintzen, eniko apetzat apunteitia, apunta nintzen apunteitiaren, eta gero pasauzana.
Beraz, bueno, ontxe ez da buruan dakotena, baina ez da guztiz deskartegin, porque ikusten bot apetez egin doztela momentuan eta benetan gurotela bizi esperientzia hori, ez dakotara zori, bizitzeko. Bueno, dakigu, zu konposatu dituzula hainbat abesti, eta nola inspiratzeza kantu horrek idazteko? Bueno, oso nik uste nahiko gai diferente ikuketa dutela nera bestian, baina egisa asko bazakin izela guneroko bizitzan, bakoitza biziken dauen gauza txikitxotan, eta gero parte asko, bueno, ez dakit deitu gai sozialetan edo, bueno, atzenean dan hori zeharkaketan dozkuen gauza batzun inguruan be asko idazten dut, ustotelako biharrezkoa dela eta biharrezkoan ez gain urtenik esatelako horren inguruan idaztea, osake, hoxe. Bueno, seguru nago, une zaiak bizi behar izan dituzula zure ibilbidean, eta holako momentutan batek lagundu dut. Bueno, ni egiz esan musika arloan oso maiteatua sentien ez da oso babestuta sentien naiz familixian partetik oso. Bai nire gurasoak, bai nire anaiak pila egin dozte idanean. Eta atzenean be usto zaila dela, oso bide arriesgaua dela esaneke hainbeste apostaitea musikiatik gaztia zarenean eta ikasketa dakotzunean, bueno, altua zanean bai, lan badakotzunean, baina, bueno, nahiko zaila dela atzenean arte mundu hortara bideraketea eta nik beti sentiu naiz oso besarkatu euren partetik. Eta gero egisa adibidez, danbakakoa paso zanetik eta oso maiteatua egitea sentiu naizela nerea adibidez artista moura, La Furia artista moura be asko babestu dut eta atzenaldi izan adibidez oso babestu sentiu naiz ja gehiago era profesional baten gehiago bai, pertsonalaz aparte. Segisa atzenean familiziak eta momentu zaitan gurosnean aurrean eta ez dakitzunean zela, atzenean familiziak eta inguruko laguna pila eta egin duztei, dotzu lagundu era personalian, baina askotan gurosun impulso hori profesionala da, gurosun impulso hori da ez dakizela aurrera nire karrera, ez dakizela lergauztazu, dia baita beste irtera batzuk, beste irtera horrein biharrian zauzenean. Eta hies kasu hortan nereatik oso besarkatuta sentiu naiz eta oso babestuta, sentiken naiz ondio. Esan duzu, ibilbide profesional hortan, bultzada hori sortzeko, beste musikari batzun behar hori ezinbestekoa dela, familixakoena nola ez, baina lagunena be ezinbesteko izaten da beti, eta zeuretako bideotxo bat be, bidali duzku, Ampaiel! Aurrek urtean zu izan zinen elkarrizketatzailea eta oingoan zuri tokaite zatzu elkarrizketatu izatea. Así que mentxo gure galderia. Akoraile zara aron zema zauzatzen autobusakin? Venga, kontau! Busakin noiz? Aron, autobusakin zer gertatu jatzun esaten dabe. Nik ez dakit zein da, baina aberra saldu aldozun, zer esaten dabien zure gertuko lagunek. Joder, jales, bale. Bueno, gauzia, udan fanginala arora, lagun baten etxera, egun batzu pasailera, eta nik aurrekoa pasaunen botakaka ez dakize gaizki. Baina, karo, niguran enfan arora. Eta dana fanzian ez dakize, eta goizian enintza fan porque nuen guztiz ondo eta barreko bere jauranen. Bueno, atzaldean fanintzan busgeltokira, Gasteizera, iminen bidean bakarrik, porque laguna ja fanzian, baina esanen, ni banoia. Eta hartu nuen busa, fanintzan Gasteizera, eta ja nuen jota mareauta, porque egon nintzen gadan apotaien eta busian, imagenos lago Mario Barraponen. Gasteizera egon nintzen eta busgeltokixan sartu nintzen bus baten. Eta de repente entzuten dut tipa bat esaten, esto va a Logroño, no, esto va a La Riojata, no, a Logroño. Eta ni arora noian. Eta hostia, arrankaitera bian, eta kontrolatu nintzen ez zela busa, gehatu nintzen, esan otzan gehaketako, jau nintzen busetik, maleti hartu neben ez dakize, eta aroko busea fanintzen, atzenean nahi hau nintzen nenen nukiara zorik. Baina, izan zen gaina goizori, alrebez izan zen, jota mareauta, jota bestia. Baina, gero, hau nintzen ara, eta eskuzabalik hartu nostain lagunak, así que, oso posik, eta eskerrik asko hori. Gai ez aldatuz, beti ariztu zara bakarlari moduan, edo taldean beho izan duzu? Beti jodot bakarlari moduan nire proiektu egin. Baina, bai da, buruari bueltak mutu esatena,
Eta, gero ez da gehiago petzaien duten atzenean, baina biela poliki-poliki musikiak aleratzero begira. Gero zuzenekotarako egisa da atzenean taldeak eukitea, ez dakit, zehose osuo mutotzula edo baliabide handixa dela bai soinu batzuk sortzeko eta bai abesti batzuk kaleraketasun abesti horrek alik eta antzekuen edo entzuteko zuzenian. Orduan, bai da zehose planteien abiena eta egisa bakarlari moira oso guztua sentik naizela eta hortzen abil, egisa buruari bueltak mute. Danbakapera egon zinen eta sari xeira bazi zinuan, zuretaz ze suposau dau danbakan parte hartzea? Esaten dut zuena, apuntak nintzen aproba eta boleo, edo esperantza larri barik, eta niretako izan, lehenago kontzertua preparaunen, batzen kontzertu bat emugura ondo preparau, perezisa, baina eta polipoliki farintzen aurrera, eta niretako oso beretxe izan da, bai bide dana, bai esperientzia dana, hilabete danak preparaiten, bai jakin nuenia finalea jau nintzela, neta bai finalea ikizia erregalo bazan eta opari bazan, eta gero ikusi nuenean, publikoan sari xeira bazen nuela, oso maiteatua sentitu nintzen jentian boska danatik, eta baita seminarixoko uniak oso bereziak izan zian bertakoak. Kontzertua bai hasi aurretik, bai nerbisuak, bai momentua, eta bukaerako dana, pila disfruta honen, eta ustotateat pila bat zabaldu ez dela beste esparru batzutan, eta batez be musika esparruan profesionalki aurrera itiko. Danbankan irabazi zinun sarixa bideoklip bat itxea da. Pentsa duzu ja nolakoa izango da, noiz ingo zuen edo? Bai, ja bildu gara taldia, abaoko taldia inbiostena bideoklipa, oso eskertu nagoela eurekin bebai. Eta, bai apurat ideia iri bueltak emuten, ja lokaltxasni batzuk eta pentsatu eta, poliki-poliki ideia batzu pentsaen, abesti xabe ja pentsatuta da gutxi gora bera. Eta, baina apurat abesti hortan lanian, abesti horren produkzioa zela biharrezkoa den bideokliperako horri be bueltak emuten, eta oso gotxu eta oso pozik dakoten, talde horrekin, eta benetan urtengo danakin, nik uste dut zehose politia urtengo dela eta horrekin be oso pozik. Anaia gertuko da, bideoklipian ero ez? Ondiok ez du esen pentsau, baina ez dakit, igual bai ez dakit, ez du esen pentsau. Danbakan beha maika urteko zure anaiakin joizin jozenuen abesti bat, eta zure bidea jarraitza gustatuko litzaizuke? Hori nik uste dut alde batetik bere erabaki propio izan bidala, eta hori behari jarretexat, ni oso pozik egongo nintzak beha nerekin tortu emazan, eta nik klaroakot, perkusionista gura bot, etorkizun baten, zehoin egisa ondiokan maika urteakola, eta igual oso prest dauela abestia joteko, baina igual kontzartu oso azinotzula horrek abestazu. Baina neu oso pozik egongo nintzake beak nerekin gura hauek jarraitu musikan, beak bere gauza egiten eta beha gura hauen dana, baina nire babesa ukiko dau. Eta oso, parte hortatik beha oso, ez dakit justot musiki elkarbanak etia gura artean oso berezia dela bai etxigan, eta bai kontzertutara begira, osake bai. Berakin be egoteko aukeria eukidou, eta bideotxorik ez, baina, bera bideoan ez da agertzen, baina bideotxo bat egin duzku zeuretako. Oso eskertuta bere partetik bai, behakin, eta badaki niretako beha oso berezia dela, eta gurasuak bai aiteta bai ama bai, hortxe hartu dela bidizuan. Eta, esagotena, niretako hain gora beratxu dan bideo honetan oso importantia bai lagunak eta bai familizia hain ondoan eukitia, porque ustot diala, bai momentu txarretan, eta bai momentu honetan, porque ni begairo zehose olako osak sortea izatenean,
poz naunean eta benetan proiektua sortu esatenean bela inungoan nahi zure iribialketa esatena, lagunak inabiena horretan jo, ikusi eta horretik oso eskertu azetin nahi zeurin inguruan egoteko, bai. Aurrera itxeko ezinbestekoa gainera, ez da, babes hori. Bai. Nire ustez, vamos. Nire motivazioaz gain, euren motivazioa eta eurak nire mutostin babesa, nik uste jala, dakoten importantien aurrera jarraikitako eta musikako munduan, bilbidean jarraikitako. Eta zure bilbide honetan zein izan da zure momentu zaiena eta politxena? A ber, eski ez dakit, pila bat eukitxut, baina adibidez, politia izan honek adibidez ontxe bizikena bien momentua oso pozin hau, musikaldetik. Bueno, usteot, danbaka inebenetik aukera pila bat etorri xatela, eta usteot, oso era txikinean eta oso era palian edo, baina usteot poliki banoia laurera musikan, eta banabile laurera pausuak emuten, ez dakit, igual indala denpora minimoat usten ebena ez zala izango posiblea inera laburrian, banabil lortzen, eta batez behar pozin hau, zeiken abilenakin gustora nau eta benetan ikia gurotenan abilien. Eta horretik usteot oso pozin hau momentu enten. Eta gero bestera baten, zaiena, usteot egondala, ez da gino izango zen, behual, aurreko urteko urtean ziarta hola, ibilintzan lekutera eta hola bialketan batzenean proposamenak eta joteko eta askotan eseskoaz entzun biozu. Eta eseskoaz gain, igual mazke eseskoak ikusten dozu erantzun bat ez dagoela. Ordan hori atzenean nahiko frustrantia da nik uste artista ondako aurrera jarraiketako. Eta gero, nik uste musika munduan behoz dela pazientzia eukitzea, dana oso lentua da. Kantua grabaekin azte zanenetik bukaketen denera arte aldia pasau ez da izimati bete. Gero bialdu biozu, kaleratzeko igual beste ez da izimati bete, ordan oso lentua dana eta atzean ezin egon horrek nahiko itxo egin dut apurat. Eta nik uste hori, nire kasuan nik uste hori nahiko zaila egisa gestionea itea. Eta nik uste hori ala benetan geixen kosta izatena. Eta daukozu ja proiekturen bat edo esku artean etorkizunera begira? Bueno, nire proiektu nagusia da musiki afatia galeraketan eta kontzertuak itea. Baina gisa nahiko fokalizetan hauela kontzertuakin sortu xatelako azte burutan eta kontzertu pila bat. Eta gero musika kaleratze aldera, hasi naiz ja produktore batekin lanian poliki abestixak apura sortzen, data batzuk jarrikia, eta bideokliperi begirabe hori ataratik gabe nire helburu epe laburreko helburutakoa du bai, eta hola esan abil poliki lanian. Eta horren kontura nola ikusteza 5 urte barru? 5 urte barru, espero dut, ez dakit musikan ibilko nahi zeno ez, espero dut baietz. Baina, zehose pasau da eta nik hartu betera bakixaz jarraiketako o lo que sea, ez dut uste, baina, inok ez daki. Izan da, benetan gurotelako, erabaki hori hartu dutelako, benetan gurotelako, borrokaketiari jarri xatelako. Eta hola xe, behintzat pozik ginen abienakin, bai arte munduan eta bai pertsonalki, eta hola xe guztan den burua mendik urtatutara. Eta zein musikarirekin guztauko jatun kolaborazio bat edo lan itxea? Pila batekin. Ez dakit, hola azkarra esan da, euskal panoraman, euskal musika pila bat entzuten dut, euskal musika degit, pila jentekin ez dakit. Hola egintzi hartekin pila guztau izatekin abestin bat konpartikia, hola atzalo berrekin bebai, eta gero, ez dakit, euskal panoraman egisa, ustotela abesti bat opaiten mozu, eta Merina Gres, J. Martina, honi be pila bat entzuten jut. Eta poliki fatia abesti honeik, ez dakit, uste topa egin mozu pertsona bat abesti, askotan dozu abesti batzuk entzutik izula eta ez duzu kantu hau pertsonek imagina egin doto. Eta uste kompatibilitatea baldin badau eta benetan filin hori baldin badau, nik
oso pozik, edo zinekin, ikusten mot benetan abestixak merezi daula, eta musikian dako nena dela, ni beti ingota abestixan dako nena, eta bai, neu oso pozik kolaborazio edukitzeko. Kolaboratzaile horrei mesua bidalitza. Bide horretan, lagungarri badabe, gertuko lagun bat badaukotzu, eta igual lagundu leike, lortze horretan kolaborazio bat edo, eta berakin beharri gara harremanetan, eta bideo txau itxi duzku zuretako. Hola, Iertxe moduz, espero dut sorpresa gustatzea, eta jakin danok garela super raro zutaz, eta daukagula super argi, kriston bidea daukozula aurretik, eta bidea hau zurekin idugula egin, así que aurrera. Aia, ba... Andrea laguna be, hortxe, eta beti presente. Bai, eta baita da niretako oso apoio, pila bat apoio egin dut bai musikan eta bai pertsonalki, baina egisa da, hori balen esan duna, lagunan babesa, bai kuadriakoa eta bai kuadriakoak ez dian lagunan babesa izugarrixa dela, eta biharrezkoa dela aurrera jarraiketako, eta usteot, hoxe, Andrea beti lagundu beti hartu dut eskuak zabalik bideo zuan, eta espero dut jarraiketia denbora baten. Ozen da, jat. Ikusi dugu, gitarria be ekarri dozula, animetan bazara, igual, abestitxo bat eskaintzen, elkarrezatuei, neuri, eta ikusentzule guztiei be, ez dakizea abesti pentsatu zuen, jotzia edo? Jokote saiatzen naiz Merina Grisen abestixa, eta, espero guztia eta eskerrik asko zueri galdekitearen eta egotiaren. Eskerrik asko zuri, Aiert. Espaloian etzanta, jende zinguratuta, dramaren erregeak, izkilariz bizitza, dena ondo doala, ospatzeko beldurra, nere itxaron gelan, ametxekan kaskora. Esan zenidan, ez dela posible horrela bizitzea. Esan zenidan, ez dela komeni gehiegi pentsatzea. Eta begira, egunak iesi doaz, niri begira. Esan zenidan, kasan ezin nintzela. Ez naute ikusiko zurekin dantzan, eskua lepoan dudan bitartean. Hortzak ez dututa beginekatuak, ez dut ikasiko. Ez naute ikusiko zurekin dantzan, eskua lepoan dudan bitartean. Hortzak ez dututa beginekatuak, ez dut ikasiko. Saiatzen naiz, ez dirudien arren. Saiatzen naiz, ez dirudien arren. Arazoan inintzen, arazoan ineukan, baina ez dut aukeratzen, zer sentituko dudan. Esan zenidan, ez dela posible horrela bizitzea. Esan zenidan, ez dela komeni gehiegi pentsatzea. Eta begira, egunak iesi doaz, niri begira. Esan zenidan, jasan ezin nintzela. Ez naute ikusiko zurekin dantzan, eskua lepoan dudan bitartean. Hortzak ez dututa beginekatuak, ez dut ikasiko. Ez naute ikusiko zurekin dantzan, eskua lepoan dudan bitartean. Hortzak ez dututa beginekatuak, ez dut ikasiko. Saiatzen naiz, ez dirudien arren. Saiatzen naiz, ez dirudien arren. Saiatzen naiz. Eskerrik asko. Oso ondo, Aier, familia esker. Zeu eskainitako kantuagatik.
Eta baitxabe, zeuei, hemen elkarrizketia eleante itxiarren. Bai, eskerrik asko. Eta, hoixe, bueno, eskerrik asko da noi, eta, bueno, gu, urrengo saioan, egongo gare, beste gonbidatu batekin, beste ikastetxe batekin, eta urren arte beraz.